Bizi dugun salbuespeneko egoeraren aurrean eskerrik asko bihotz-bihotzez eman nahi diet Getxoko herritarrei. Egun hauetan eta hurrengo egunetan izango dugun egoera zailean ematen ari diren erantzun zibikoarengatik. Eskerrik asko etxean geratzen ari zareten guztioi. Eskerrik asko merkatariei, eskerrik asko ostalariei eta baita hirirako funtsezkoak diren zerbitzuetan lan egiten duten langileei. Osasun arlokoak, udaltzaingoak, garbitasunekoak. Eskerrik asko zuen erantzukizunagatik. Ez dezagun arreta jaitsi. Etorkizun zail bati aurre egin behar diogulako eta horretarako pertsona guztien laguntza behar izango delako. Eskertzen diegu dagoeneko hori egiten ari direnei. Jarrai dezagun horrela, guztion esku bai dago egoera hau gainditzea. Udala lanean ari da. Alden neurrian herritarrei hirugarren oinarrizko zerbitzuak eta bestelakoak bermatzeko. Posible den zerbitzuetan telelana erabiliz eta aldi berean langileen osasuna zainduz. Hori guztia egoerak une bakoitzean moldatzea eramaten gaitu. Espero dugu normaltasun egoera batera bueltatzea, Getxoko jendeaz eta Getxoko lekuez berriz ere askatasunean gozatzeko. Geratu etxean, mesedez, aurrera aterako gara.